Iparraldea bertan zikloaren baitako bigarren saioan Ipar Euskal Herriko egoera soziolinguistikoa, soziokulturala eta soziopolitikoa izan dituzte mintzagai. Ipar Euskal Herriko egoera gainera, Hego Euskal Herrikoarekin alderatuz egin dute hausnarketa hori. Peio Etxeberria Intxart lapurtar historialariak eskaini du hitzaldia une oro egungo errealitatea historiari loturik. Izan ere aurrekari historikoak ezagutzea beharrezkoa da herri bateko errealitatea ezagutu eta ulertu ahal izateko. Peio Etxeberria Intxartek Erdi Aroan kokatu ditu gaurko egoeraren sustraiak. Frantzia erresuma zen garaian dagoeneko desberdintasunak baziren Ipar Euskal Herriaren eta Hego Euskal Herriaren artean. 19. mendeak eta Europako nazioen sorrerak ere eragin handia izan zuten Ipar Euskal Herria Parisi gero eta txikiago egoteko garaian. Historiari erreparatuko diogu beraz, ulertu ahal izateko, nola gaur egun Ipar Euskal Herriko euskaldun askok euskalduntzat eta frantsestzat duten euren burua. Aberri txikia, aberri handia. Hori hitzaldiaren izenburua. Gibilerat egin behar dugula 4 edo 5 mendez bederen. Erdi Aroan hasten da hori dena egiten, alainan Erdi Aroan etzen nazio kontzepturik. Ezin da egan adibidez Nafarroaren erresuma, Euskal erresuma zela, edo Kastillako erresuma, Espainol erresuma zela. Inundik ere. Baina hala ere, nazioen eraketaren sustraiak Euskal Herrian edo Erdi Aroan gauzitzen dira. Eta 16. mendean Oienartek aipatzen duelaik Utriuskue Baskonia, bi Baskonia ezberdin badirela, bat iparaldean eta bat hegoaldean, jadanik antzematen da bazela olako zatiketa bat. Zatiketa kulturala eta zatiketa politikoa ere, zeren eta azken finean, estatu frantsesa, erreinu frantsesa hasten delarik osatzen, eta hegoaldean edo Pirinioetako hegoaldean Kastillako erreinua Aragoiarekin hastapen batean, eta gero Espainiakoa hasten delaik ere osatzen, azken finean betan Euskal Herria hasten da zatitzen. Ene ustez garai hartatik jadanik hasten dira bi Euskal Herri ezberdin izaiten. Nazio kontzeptua hasten delarik sortzen, 19. mendean, plakatzen da errealitate berezi hortan, eta beraz bi nazio ezberdin hasten dira eraikitzen. Baina historia komplikatuagoa da oraindik, zenta azken finean, iparaldean frantses estatuak sortzen du frantses nazio ikuspegi bat. Hegoaldean, Euskal Herrian berean polarizatzen delarik nazio ikuspegia, bereziki Bizkaian, Sabino Aranagoiri eta guzti horrekin. Eta hortan da, ustez, interesgarria izaiten gure egoera hemen. Espainiak ez du jakin orain arte Espainiak nazio kontzepturik sortzen, Frantziak oso ondo jakin duelarik. Jendeak ez du gogo honez edo bere baitarik nazio lotura bat bilatzen, bereziki urrunden herri nagusi batekin, Pariserekin adibidez. Parisen erregeak baizik ez zirelaik, adibidez 17. mendean, beren boterea baliatzen zuten bakarrik inposen zergen altxatzeko eta armadaren dako soldadoen tiratzeko. Horrek ez zuen atxikimendu berezirik sortzen. Aderantziz, gorrotoa. Aldiz, estatu frantsesa hasi delarik nunbait atxikimenduaren truke zerbitzu batzu sortzen, hiritartasunaren kontzeptua, bozkatzeko eskubidea adibidez, edo bideen antolaketa, biziaren kalitatea hobetzeko tresnak sortzen, hor bai, Euskaldunak hasi dira frantses senditzen. Eta beste faktore importante bat izan da ere, eraikuntza nazional frantsesaren sortzea, Hirugarren Errepublikarekin, eta bereziki Lehen Gerla Mundiala ere piztu delarik, Euskaldunak hasi direlaik hiltzen frentean, Bretoindarrekin batera, Kortxikarrekin batera, frantses estatuko herri tipi guztietako jendeekin batera, nunbait elkartasun azkar bat sortu da, eta hortik atera da, nunbait nazio frantsesaren nola erranen dugu lotura azkarrena, eta hori ez da izan hegoaldean. Ez dakit nolako ondorioak izan diren, zenta azken finean ejan genezaki iparraldeko egoera bere deklinabide guztietan, hizkuntzaren aldetik, politikaren aldetik, arlo sozialean dena
hortik heldu dela. Orduan, ondorio bakar bat ateratzea hortik, galdera oso zabala da. Nahi bada aztertu adibidez Euskal Gatazkaren aldetik zer den ondorioa, erren genezake, justuki, hegoaldean ez bezala, mugimendu abertzalearen ahulezia iparaldean hortik heldu dela. Orduan, alainan, frantses ikuspegi batetik edo abertzale ikuspegi batetik, ondorio ona da edo ondorio txarra. Ni hortan ez nahi sartuko. Historiaren ikuspegitik, azterketa baizik ez da egiten ala. Eta azterketa hortan, berezitasun hori atsemaetan alda iparaldean. Badira hainbat eta hainbat ere hortik aparte. Uste dut, duela gutxi arte, orain aldatzen ari da pixkat. Baina Ipar Euskal Herriko jendeak bere burua ikusten zuela pixkat emeritzigarren mendean bezala Euskal Herri tradizional bat, aski rurala, laborantza munduari lotua, eta laborantza munduan ikusten zituena bere sustraiak, bere erro kulturalak laborari munduan ikusi nahi zituen. Eta hortik ere heldu da, adibidez, turismoaren eraginez, nonbait folklorismo zerbait. Euskaldunek nahi dute beren burua, kanpokoei begira, oinu euskaldunagoak, baina zentzu arkaiko batean erakutsi. Hegoaldean, nonbait helduagoak dira mentalitateak. Adibidez, Bilbon, eraikaitzen dutelaik Guggenheim museoa, ez dute gogoetatzen ea museo hori euskalduna den arkitekturaren aldetik adibidez. Hola da, nahi dute modernitatea asumitu eta eraikitzen dute hori pentsatu gabe ez dela euskalduna. Berdin zaie bosta sola. Iparaldean olako museo bat eraikitzen balin bada, jendea oldartuko da horren kontra pentsatuz hau ez da gurea. Eta ne ustez hortik heldu da, aski adierazgarria da ne ustez hori. Baina normala da ere, zenta azken finean, euskaldunek iparaldean ez dute oraindik salbatu euskaldun egiten, euskaldun sendiarazten dutena, egan nahi baitu euskara bera. Euskara salbatua izanen delarik, pentsatzen du euskal nortasuna bera salbatua izanen dela, eta gauza arkaiko horietatik ateratzen ahalko girela. Orain ez gira hortan. Pentsatzen dut azterketa objektibo bat izan daitekela, erraitean, gaur egun, 21. mendearen hasiera honetan, nahi bada euskara salbatu iparaldea bezalako lurralde tipi batean, estatus bat behar duela. Hori ez da galdera politiko bat, da errealitate soziolinguistiko bat, gaur egun hizkuntzak desagertzen ari dira, mundu globalizatu hortan, internet, telebista eta tresna mundializatu horiek direlaik, eta orduan, ene ustez, mundu basati honetan, azken finean, euskara bezalako hizkuntza tipi batek bere biziraupena atsemaiteko behar da ofizialtasun lege bat. Orduan, hori segur. Eta hori loturik, ene ustez, euskal kulturako beste aspektu guztiek, azken finean, berbidea segituko dute euskararen azken finean. Hortan, oinarritzen baita euskal kultura iparaldean ere. Askotan iparaldean, hor ere begiratzen balin bada egoera politikoa eta aztertzen direlaik diskurtso politikoak, bereziki mugimendu abertzaleak zabaltzen duen diskurtso politikoa, batzutan pentsa daiteke justuki ez dela aski zaintzen asimetria hori. Eta pentsatzen dela diskurtso bera zabaltzen aldela Baionan, Baigorrin, Maulen eta Hernanin, Seguran edo Oñatin. Eta en ustez, errealitateak aderantzizkoa erakusten du. Nahi bada mezu eraginkorrago bat zabaldu, iparaldean, hegoaldean, ez dakit, iparaldean, errealitate soziokulturalei eta errealitate soziopolitikoei gehiago kolatu behar da. Eta hori momentukotz ez da aski egiten, edo denek ez dute aski egiten mugimendu abertzalean. Orduan, ni ez naiz neor olako erakaspenik edo lesionerik emaiteko, baina azterketa eginez, ene ustez asimetria hortan ikusten da. Badira, zoritxarrez edo zorionez, ez dakit, baina bi Euskal Herri ezberdin ez bada ere 3 Nafarroa konduan hartuz, eta ez bada oino gehiago
horretarazten delarik adibidez, egoera Hernanin eta enkartegietan ahas ezberdina dela, eta iparaldean berdin, egoera Baigorri edo Bidasunen ahas ezberdinak direlaik ere. Orduan hori da Euskal Herriko kompleksitate nagusia.